baina Aizkorteko baiaran kokatzen den zerralan kooperatiban burutuko diren zerralanak, sakanako ariztietatik, sakanako aritz hautatuak, modu selektiboan moztuak izan zirenak iaz, ekarri ziren zerainera, zerralan kooperatibara, eta hemen egingo dana izango da aritzoien zerralanak. Hemendik gero, Pasaiako Albaola itsaskultur faktoriara eramanak izango direnak. Gobernuko arkeologoek aurkitu zuten, duela 30 bat urte, ikerketa sakon bat egin zuten eta emaitza horiei esker, gaur egun aukera izango dugu itsasontzi hau eraikitzeko oso modu zehatzean. Aritza da euskal ontzionetan erabiltzen zen zuhaitz mota nagusia. Hemen dauzkagun 200 aritzak bi multzotan salkatuta daude, batu dira zuhaitz tantaiak, zuzen-zuzena direnak. Horiek dira erabiltzen direnak batez ere itsasontzia estaltzeko, kanpoan ikusten diren hor guztiak eta egiteko. Baina gero, agian erronka gehien piztu duten egurra dira egur okerrak, hemen hartzen ikusten diren hauek dira ontziaren barruko egitura egiteko beharrezkoa direnak. Eskalan, dago, dena eta